Gure bokazio iturriak lehenago, hemen Euskal Herrian hala izan da, Euskal Herrian mitzat egoaldean, beti mutikoetatik, mutikoetatik erregioso apaiz izateko, ezta? Seminarioan, hamabi urtekin, ba, ikastetxeak, ezta? Lehenago, ba, tortzen ziren, ba, bai, 18, 20, gehiago, eta gaur etortzen die, ba, bueno, torri indik, horrenakoak ere, baina uste gehiago ere, bai, ezta? Eta hori, pauso ematea gaurko nean, pauso batea asko kostatzen da, alde batetek independentzia galdetzen duzu. Zuk, baldin maldako zu, lanen baldin maldabitza, soldata baldin maldako za, baldin maldako zu, zure bizitza egin baldin maldako komentu bat etortzean edo monasterio etortzean, hori egun batean utzi behar duzu. Zure independentzia galdo egiten duzu, ekonomikoa. Zu bakoitzaz bere bizitza egitea, urrun elkartean bizi behar duzu. Elkartean, dana komuna da, da aman komuna. Zure dirurik ez dakuzu, zu nahi dizun ez dakuzu egiteik, Bordon ba, elkartea da, azken batean, pixka bat bizitza regulatzen duna, ez da?